Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri. Azaroak 19 dugu gaurkoa, baina ez dugu gaurko egunari buruz hitz egingo, titularretan eta albisteetan bai noski, baina elkarrizketei dagokienez, bi data ezberdinak izango dira protagonistak. Lehendabizikoa abenduak 29, Atortxu Rock jaialdia ospatuko bai da Atarrabian, eta horri buruz hitz egingo dugu ze nolako kartela dagoen aurten, zergatik ospatzen den ekitaldi hau, eta nolakoa den antolakuntza. Eta segidan korrikari buruz. Datorren urtean 2019an korrika bueltatu egingo da apirilaren 4tik 14era, eta Garesetik irten eta Gasteizen bukatuko da. Gehiago jakin nahi baldin baduzue, ez galdu gaurko elkarrizketak. Eta aipatu den moduan, betiko edukiak izango dugu. Albisteak, efemerideak, agenda eta bar. Az gaitezen. Bi sorrerei buruz hitz egingo dugu. Lehendabizikoa 19. mendekoa. 1819 urtean, konkretuki Madrilgo erdigunean, Pradoko museoa inauguratu zen, Europako museorik garrantzitsuenetako batetan bihurtuko zena. Mende bat geroago, 1916an Hollywooden, Estatu Batuetan, Samuel Goldwyn enpresariak eta Edward Selwyn zinemagileak Goldwyn Pictures zinema ekoiztetxe famatua sortu zuten. Azaroaren 19ko titularrak ezagutzekunea, goazen. Iruñeko hiriplan estrategikoa 2030 abian da eta hasiera herritarrendako inkesta batek eta dituen hainbat elkarrizketek osatuko dute. Hortaz, datozen asteetan 600 bat galdeketa edo galdera sorta egingo dira telefonoz hiriko bizi kalitatearen inguruko pertzepzioari buruz. Azaroaren 21an, 22an eta 23an, 1000 profesional baino gehiagok 948 merkatuaren bigarren edizioan, Nafarroako arteen merkatuan alegia parte hartuko dute. Berrikuntza gisa, azokak egun bat gehiago izango du aurten, eta Euskadi eta Akitania berria gonbidatu gisa etorriko dira. Nafarroako gobernuak 751 lanpostuko lan eskaintza publikoa proposatu die sindikatuei. Obereina Txantrea eta Arrotxapeako kirol elkarteetan urteko abonamendua eskatzeko epea ostiralean azaroak 30 bukatuko da. Osasun Kontseilaria Nafarroan gripearen aurreko txertoa jada hartu duten 85.000 pertsona baino gehiagoei batu da. San Juan Osasun Zentroan, Fernando Dominguezek talde ahulenak gripearen aurka txertatzearen garrantzia birgogoratu du. Azaroaren 19ko egunkarietako azalak birpasatuko ditugu orain, eta Diario de Navarrarekin hasiko gara. Titular hau nabarmendu dute. Nafarroak kotxe elektrikoak bizkor kargatzeko 3 puntu ditu soilik. Azaleko argazkian Joseba Azkurdia atzoko lorpena ospatzen ageri da, lauterdiko irabazle bihurtu baitzen. Izenburu honek laguntzen du irudia. Bizitza baten garaipena, Diario de Notiziasera pasako gara orain. Lerroburu nagusian hurrengoa irakurri daiteke. Adin txikikoen apustuak saihesteko, Nafarroak 375 ikuskatze burutu ditu. Azaleko argazkian, kasu honetan ere, Joseba Azkurdia pilotaria ageri da, garaipena ospatzen konkretuki, eta gorriz nabarmenduta hurrengo izenburua ipini dute. Azkurdiak koroa lortzen du Nafarroarenan. Nafarroa alde batera utziko dugu edo
alde batetik behintzat Euskal Herria mailara pasako garelako gara egunkariaren bitartez. Lerroburu nagusian, gure esku dagoren kontsultek 217.785 pertsona mobilizatu dituzte dagoeneko. Azaleko argazkiak Joseba Azkurdia atzo eskuratutako sariarekin erakusten du. Izenburu hau paratu dute. Joseba Azkurdia Nafarroa Arenako lehendabiziko irabazlea edo txapelduna. Hedabide euskaldunei dagokienez, gaur berri egunkaririk ez dagoenez, zuzenean Euskal Herria Irratiko webgunera joko dugu. Eta bertan, ezkerrean hurrengoa irakurri daiteke. Joseba Azkurdiak irabazi du 4 terdiko txapela. Eta ondoan beste bi eduki. Txarrenari onena ateratzen segitzen diote Altsasuko auziari, esaten du batek, eta horren azpian bertsolari gazteak izanen dira oholtza gainean bihar. Bertso aroari buruz ari da bigarren hau. Aurrera egingo dugu Iruña herriko agenda ikusiz. Otsailaren 24 arte, Zitadelako Armaretoan Iruñean ez beti da ez edo no es no erakusketa ikusgai egongo da. Sarrera librea da. Bestalde azaroaren 25 arte gaur barne, Nafarroako 20 establezimendu ezberdinetan, Nafarroako tortillaren 3. astea ospatuko da. Gaur ere arratsaldeko 6etan Iturramako Zibiboxean hitzaldi bat euskeraz eskainiko da, hezkuntzari buruzkoa. Dependentziatik autonomiarako bidea izenburupean, sarrera librea da, baina aldez aurretik gonbidapena eskuratu beharko da. Horretarako ara Iturramako Zibiboxera gerturatu eta doainik banatu egingo dira hasi baino lehen. Beraz, arratsaldeko 5etatik aurrera gerturatzea edo hurbiltzea gomendatzen dizuegu. Bihar goizeko 11etan Nafarroako liburutegian liburu aurkezpen bat gazteleraz. Lo que diga Shakespeare, nabarreando por la literatura universal, izenburuarekin sarrera doakoa izango da. Horretaz gain bihar arratsaldeko 8etan Kondestable jauregian bertso aroak beste saio bat eskainiko du, kasu honetan bertsolari gazteen emanaldi batekin. Sarrera librea izango da. Amaitzeko asteazkenetik ostiralera Baluarte jauregian 9/8 merkatua, Nafarroako arteen merkatua, ospatuko da. Gaur zerua partez lainotu egongo da, tarte lainotxoekin goizean goiz eta eguna bukaera. Zaparrada txikiren bat bota dezake arratsalde gau partean. Hego ekialdeko haize ahul bizia ibiliko da. Goizean haizeak ipar osagaira egingo du ahul, tarte biziekin arratsaldean. Temperatura gutxi igoko da. Asteartean zerua lainotxo edo oso lainotxo egongo da. Prezipitazio txiki egingo du, noizean behin ertaina. Ipar ekialdeko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura jaitsi egingo da, minimak gutxi edo nahiko eta maximak nabarmen jaitsiko dira. Iruña herriko albisteekin jarraituko dugu. Lehendabizi goazen Barainain herrira. Abenduaren 1etik aurrera aldi baterako aparkatzen murriztuko eremuaren txartelak eskuratzeko aukera izanen da. Dokumentuak aipatutako txartelak 2019 urte osoan berritu edota sortuak diren momentu horretatik hasita indarrean egongo dira. Dena den, hala ere, 2018koei dagokienez, 2019ko urtarrilaren 31 arte balio egingo dute. Jarraibide eta xehetasun guztiak udalaren webgunean aurkitu daitezke. Bestalde, azaroaren 25ean emakumezkoen kontrako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna ospatuko da eta Barainain kausara batu eginda. Kanpaina bat prestatu du azaroaren hasieran hasi egin zena, jarduera edo ekintza ezberdinekin.
eta 25 arte luzatuko dira guztiak. Ez dira bakarrak herrian, Baragazten ere ekintzak izango direlako, gaur hasi egingo dira, gaur arratsaldean. Informazio guztia bien ekimen hauei dagokienez udalaren webgunean aurkitu daitezke. Amaitzeko, udalak herriko ikastetxeetan 2018-2019 ikasturtean kanpoko jarduerak edo jarduera osagarriak egiteko diru laguntzen deialdi publikoa egin du. Informazio guztia aurrekoetan bezalaxe webgunean, udalaren web orrian. Bukatzeko, ea zer daukagun Iruñean. Gaur azaroak 19 Gaztediaren etxeko 35 ikastaro eta 14 lantegi berrietan izena emateko epea ireki da. 2019 urteko lehendabiziko 3 hilekoan gauzatuko dira. 14 eta 30 urte bitarteko gazteei zuzendutak daude eta apuntatzeko Gaztediaren etxeran lanarekin gerturatzearekin nahiko. Izen ematepea abenduaren 31an agituko da. Honetaz gain, gaur arratsaldeko 7:30 Kondestable Jauregian feminismo islamikoan eman daitezkeen erronkak eta inzidentziak edo arazoak ikertu eta aurkeztu egingo dira hitzaldi baten bitartez. Sarrera librea izango da eta gogoratu gaur arratsaldeko 7:30 izango dela. Iruñeko udalak eta Nafarroako Parkinson elkarteak bestalde gaixotasunari eta gizartearen parte hartzeari buruzko jardunaldi batzuk antolatu dituzte. Gaur hasiko da lehendabizikoa, egitarauan tailerrak, musika, antzerkia eta hitzaldiak daude, esan bezala gaur hasi egingo dira, asteazkenean jarraitu eta ostiralean bukatu, partaidetzan librearekin.